Hitz egin? A ver. Bai. Ongi etorriak Gamerauntzia irratsaiora. Gamerauntzia Euskal Bideojoko Zaleen Elkartearen naiz irratiko espazioa. Atzaldeon eta ondo etorri entzuten zareten guztiei, ikusten zareten guztiei, eta, jakin hau dela naiz irratian eta naiz irratiaren eskutik egiten dugun bideojokoen inguruko Gamerauntzia irratsaioa. Twitchen izango gaituzue, ostegunetan 6:00 eta bestela, astearteetan eta larunbatetan, gauerdian naiz irratean FM-en entzungo dozue. Astero, hitz egiten dugu, bideojokoen gaurkotasunari buruz eta, baina jakizue, oporra datozela, oporra datoz danontzat, eta hau izango da aurtengo azkenengo saioa. Ez badago sorpresarik, baina printzipio sola izango da. Nerekin dauzkagu, eta eskerrak, gaurkoan danok be kurum egin dugula, eta, bentsat, sasoi hontan egon garen hiru lagunak, así que aritzo Odriozola, eta Lander Unzuetan, nerekin, haupa, mutilak, ze moduz. Arratsaldeon. Ondo, elegante. Goguak enez, azkenengo saiorako, badauzkagu gai mamitsu batzuk. Hori da. Zantzari barik. Hori da. Bezala doian, nire ustez ja, badakizu seri buruz hitz egiten dugu, bideojokoak, industria, jokuak eta danetik. Orduan, aurrera eta nire gaitik albistetara pasatzen ga. Vale. Bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu gure albistetan. Eurreko saio baten, The Game Awards saritzeri, buruz ingen berba, saio osoan. Hautagaizek errepase gendu zen, eta saritzek zentzuk izango ziren, komente gendun. Joan dan ostiralien burutu zen aurtengo galie,
Eta, bueno, saioan oingo dugune, saritu garantzitsunak errepasez, ez kategori guztizek, ikusi gendu moduen, piagoa ziren, larrei, igual. Bai. Baina, hori baino garrantzitsu haue, ekimenien, egin ziren bideojokuen iragarpenik handizenak ezagutuko dugu, ze joku interesgarri piloa iragarri ziren Game Awardsetan. Ize besteri pari, sarik sekasaziko nahi badu zuen, lehenengoa, garrantzitsuena, GOTY ez, urteko bideojokurik onena, eta nik uste dut danok espero gendune izen dela, ez da? Elden Ring izen da urteko jokurik onena The Game Awardsentzako, eta guretzako bai segurunik, ez da? Aritz, urrengorako txalo efektu batzuk, edo. Bai. Haupa Elden Ring. Eta, bai, irabazle garbia, nire gaitzik, ez? Bai. Gero batzuk egingo dabe negar, gero komentatuko dugu. Baina, bai, merezita, bentsa gure aldetik berazan favorito nagusia, eta hola izan da, ezta? A ber, Gears of War hor dago, Gears of War. God of War. Go. Ja, izena eta don astu jatzu. Inizialetatik, eske bestearen goulu esan da. God of War hor dago, ez nahi zibili, hortaz ezin dut esan. Baina eske God of War kenduta etzegon inor, nire ustez, Elden Ringi kontra egin litzaiokenik sari hontan. Osea, Eta komentatu izan duguna, ez? God of War kriston jokua izan dabe, azkenean da jarraipen bat, oso lineala, proposamen berria ez da izan nahi beste, nik egia esan beste jolastu, ikustea eukidot, eta, bueno, gutxi gora badakigu, ez? Pixkat baino, diferentzia handia, barela, Elden Ring eta God of Warren artean, naiz eta biak artelanak izan. Hori da. Eta igual proposamen horrek egin dotza irabazle Elden Ring, nire ustez. Bani gari betxez dut, ez? Osa, God of War proetako desietan nau, oin aurreko eran abil, baina alan dabe, Elden Ringen proposamena beste bat izen da, aportok barritxai hau, ez horren beste igual, ez? Azkenean Dark Soulsen oinordeko arkize da, baina gauza asko indeuz ondo, da nik uste dut espero gendune, baino bi izen dela askontzako, ez? Gero bai, igual puristak eta esango dabe, gauza askotan kasualagoa izen dela, oin errazaue dela, simplifiken da bezala gauzak, ados izan like, baina pasado da mundu esortu da benaz, Miyazakik eta taldiek, eta giza hau ikusteko gogoa zeratu dara danok. Nik uste Elden Ringen zaila zana zan, Souls bat mundu irekira matea. Ze hori oso katastrofikoa gertatu zitzaitegen, baina ondo atera dute, eta nik uste horregatik ja saria merezi dutela. Gero jolasare oso ondo dago, beste gauza guztia, baina zeltasun hori... Egin dabe gauza zail bat, eta ondo erten jako. Hori da. Eta hori... apostu bat. Bai, eta bideojoko munduan apustuak batipa tripleatan, oso arraroa dia ikustea, eta Ole From Softwareen partetik, egin dutenean apostua da ondo atera zaionean. Eta horren saria hor dago. Batez ere bila komentatu duzuna, ez? Izan da joku bat alako neurtua, ez? Beti izan dela borrokak eta zailtasun puntua, eta dana izan bia dela hain zehatza. Azkenean mundu ireki batek ematen dutzana da varietatea handiagoa, eta zehaztasun hori galtzen dozu, eta orduan, zuek esan duzuna, teknikoki errasten dau, teknikoki, ez? Igual, askotan, Soulsak goraipatzen ziren hori galdu eragiten dotza. Orduan, alatabe errekasta eukitzeak, badauka nire ustez, errekasta bikoitza. Eta gero God of Warrena, niri gustau kon jendiak esaten dabena beti da, incredibilia da, zelako diseinua, zelako historia, zelako... Ados, baina ez dabe esaten ez errola berririk. Entzuten duten gauza berri bakarra da vertikalitatea. Emondatze ez, kantxo batek ikora eta bere biltzea. Bale, ados. Baina hola, berritasunik ejako nabari. Eta nola biak dien maizulanak, claro. Igual bai epatu gero hori, ez da God of War, ez Ragnaroken kasu, ez da aurrekoa nada gehiago, ez? Zelan God of War sardatik, ez? Guztiz aldatu da, ez? Bai, girotxie, mekanikak ez, jokarretasuna, gotxi bera aldatu dabe, eta ondo urten dakien, nik lehenengo trailerak ikusten ebazanean, jaten horren beste guztetan, ez aurrekoan jokarretasuna guro neban, baina denporiegaz ikusi da oso lan onain da bela zentsu horretan, da bigarren agaz, suposatzatu betun da dana, ez da azken finean. Eta hori bezkertzeko dabe, bai, baina hori, dinogunez, God of War Ragnarok bigarren atalau aurrekoan oso antzekoa da, eta beste gozatzuk gore batu behar dira, Elden Ringen kasuan. Eta bueno,
Sari gehiago egon dire bai Elden Ringentzako, ez da? Zuzendaritzarik onenan sarizek lortu deu, arte zuzendaritzarik onena, eta rol jokurik onena sarizek. Irurek merezi duten nire ustez. Gero igual hor, soinu bandan sarizen kasuen sartu nahi gara, hau God of Warrek erunda bela, narratibarik onena sarizegaz, soinu diseinurik onena nagaz, eta akzio eta aventura jokurik onena sarizegaz batera. Bukatzeko, antzespenik onena sarize be God of Warrek erundeu, Christopher Judge aktorien kasuen, Kratosen agotza dana, ezta? Zagutuko duzu igual, Stargate telesaile ikusten mazun duen bere garaitzen, bera da aktoritako bat. Ez dut ezautzen, baino... Baino, a ber, Kratosen agotza unikoa da. Zentzute zuta ba. Boi. Bai, a ber, esaten dutena da. Alde batetik bai, eta bestetik badago pixkat nola ez da ben irabazi gotia, sartuko dutzagu beste sari guzti honek, pum, eta emoten dau pixkat bi diela pixkat irabazleak. Ez dakit. Bai, ez da, bai, hor egon dizela, hori ez dakit. Borroki horren artin egon dela, bai. Eta gero bai, ze puntutaraino jendeak esan da, baina benetako irabazlea da God of War, irabazi ditu sari pila bat, eta gero Elden Ring mondotze gotia, arrazoi iguala gaitik, eta orduan pikia mantentzen dozu, puska. Hori, irakurketa hileke bi aldetara. Edo gara jarri apurre inoño eta zan irabazliku garela, eta bar, ez da. Eta parte hartzea dela, ez? Irabazliak trailerra diela. Eta listo. Bueno, indie jokurik onenan sarizen kasuen hor bai egon dela polemika. Hori txistea da. Hola, benda polemika, gura hartin dabe bai, ez da. Jolastu aldozu, nik ez da jolastu. Ez ben ikusi bai, eta ez da inbestea. Ni bai jolastu hot, eta Stray irabazi, Stray, hau da katuen joku ezagunez. Bale, oso politxe dela, oso, ez, giratxe politxedeko, simpatiko da, baina nire ustez, ez dut esango, ez, del monton danik, ez da olakoa, ez, baina beste indie batzuk askoz gizago merezi du bizari hori. Sifu ero Stray. Sifu solantzari barik, baina eskin niondik nira bez. Nike bai, hori izate, da nahi zibli Sifun. Eta Vampire Survivors behar dau, ez da lagon indiezen artien, ez, dakize gaitxik, baina, bueno. Eta beste baseban bebai, jatetoten Tunik bebai, ez? Tunik bebai, jode, bai. Igual Tunikek espan merezi horren bestez, ez da horren berritzaile ez, baina Sifu adibidez, bere proposamenan barruen, hori da. Gauza asko proposatzen zituan, ez da? Hori da. Torgaitzik Stray, tala aventuran jokuet, katu badala protagonistie, eta beragaz gauza asko etxen dozuz, baina ez teu inungo bertasunetik hartzen, eta joku ondo dauen arren, da gehiago hori, ez da? Moten deu familia gaitxik edo lortu da ben ospe horre gaitxik, katuen kontu gaitxik, horre gaitxik montziela. Estren garatzaia etzan irten hitz egitera eta gontzara 5 minutu baina gehiago berola hitz egiten. Erdibotaren behar izan zeben. En plan, musikia ipintzen, venga, Juan Sánchez, ordu da, pizka ritmoa apurtu zogala, esaten da. Bai, egon dire kasu nahiko bitxisek, sari banaketin hartien, adibidez hor, junzirinin Miyazaki da, kompainia sarizen bile, atxin ume bat sartu jakela, eta horako gauzak. Eta Bill Clintoni esken gizotzan. A ber, hori ridikuloa, horako premia batzutan, bat ateatzea, segurtasun falta grabe bada. Edozein zoro izan, gaina ez da batu izan da, edozein zoro izan. Baina ez dakit jendia zegoen esaten, baina zein da hori da, baton batekin etorri da, ez? A ber, ez que Kojima. Zeakin, Miyazakin, Miyazakik ez du inglesiz hitzeiten, orduan zaukan itzultzaia zaukan alboan, eta momentuan mutil hori hitzeiten azten danean, itzultzaia giratzen da, eta galdeten dio, hau zuekin da, olago zerbait. Eta hon zaituan bestea bukatzen du, eta Mr. Dorito azaltzen da, eta ez du ezer esaten, jarraitzen du normal. Jarraitzen du, bai. Gero Twitterretik idatzi zuen, detenitu intzutela mutila, baina... Bueno, bitxik erizek, beste pari. Bai, bestero... Eta, bueno, sarizikaz bukatuko dugu lanari, trailer pila dago ikusteko gero. Jokorik desiratuena, argi dau, Zeldak irabazi dau, Tears of the Kingdom, datorren urteko maiatzin estreneko da Nintendo Switchen, eta guretzako seguru nik hori izango da, aurreko jokue kristona da, ikaragarraze da, eta desiratzen gauz. Hades, nik jolastu dut pixkat, baina ez dut jolastu asko, erisa da. Ez dakiz emat denbora daukaten, ordu ez duero lako zehose. Baina ez nabe engantxa basiera batetik. Ez dakit estiloa gaiti da. Baina ez dakit ze gustatzen jatu gehien Hadesetik. Badakit hona dela, Ez que artia gustatzen jat pila bat. Pentsatzen jat oso polita.
zela dagoen diseinatuta, gainera mitologia da dana, erakartzen hau pilo bat, baina jokuaren mekanika bera, ez dakit, joatia pasillo batetik eta, etxaiak akabatzen bakarrikola, Bueno, eske Bai, baina- The Binding of Isaac etzaizu gustako. Hori da. Ez, olako roguelike aksinozkoak, Ja. azkenin hori da proposamena bere. Ez? Grazize dau, hori azkenien zelako objetuen eta abilezi zen, ez? Evoluzioa, ez? Nastiek lortu aldo zuzen partida bako txien, da zelako aztakerizek amaitzen duzu zen eitzen, ez? Da, horregaz apuro jolastie, gehi zure abilezi zen, ez? Ez da bakarrik, partida honetan kristona lortu dutaz, eta horregaitzik errez ibilko naz, ez? Zu hobetzen zoaz azkenien, eta Nire galdera bebai da- naste dana, ez? Zema denbora bihar izaten daula pixkate gustu hori hartzeko. Ero auskalo. Ordu pare bat esango nek, ez? Hortik aurrera iazpadatxun guztetan itxizuz, Ja. ez da besterik. Eta bueno, Bai, hau eske- dana komente dugu, ze Bai. Hades 2 iragarri da Game Awards-etan. Nik enagoen espero bentzet, ze oinartean Super Giant Gamesekoak joku bakarra intzen dabe, ez? Frankizi bako txien. Eta Baina, bueno, Discord, ez? Bebai, egiz izan. Ze, bueno, oinoko ez da urtengo, alan dabe, 2023ko iragarri dabe, baina sarbide goiztiarren urtengo da, early accessen. Eurreko joku pasazan moduen, ez? Egon ziren urtetxu terdi egon ziren garatzen. Eta hori, ikusi dugune gaitxik bardine izango da, protagonista barriz egaz hori bai, aurreko Sagreusen Melinoe arrebi izango dengo protagonistia, baina bestela estetikie, mekanikak eta dana mantenduengo dira. Orduen, bueno, ni aurreko pila guztiaten, gehiz hau jolasteko gogok azkeratxun itzen egiz izan, eduki asko deko, baina bai botaten zuz faltan, hori, ez da kokaleku barrizek edo etxai barrizek, eta orduen zentzu horretan, itxel, bigarren joku iragarri zena. Bai, a ber, fama oso ona hartu du, pentsatzet garatzaileak espero zutena baino exitu gehiago izan dutela, hortaz, Bai, dirua lortuko zuten eta... hori da, momentuz, sarbide goiztiarra Steamerako bakarrik iragarri dabe, eurrekoan esan holan paseu, ze Epic Gameseko esklusiboa izan urte betez, edo lako zozer. Orduen, momentuz hori early accessa PC-erako ikiko dugu, eta suposatzea dut horren hostien, 2008 edo bideojoku kaleratzen danien, ja kontsolatara be helduko dela. Ba? Kriston itxura ikusi dutzat. Nik gustoa pila bat. Ez que artia asko gustatu gat. A ber, egongo tzat aukera bat, eta haber lortzen duten. Zendekan oso ondo horregaz, Ja, ez, eta bertan ibili nintzen, baina hori, ez dakit. Igual, Uste datena da, txikikeri bada, baina roguelike askotan ez da behitzen, dala edozen montuten aduzule gorde partidea. Orduen, izteko, jolasteko apurruet eta itxi da listo jarraitzu, horretarako oso ondo dago. Aizak ege badauka hori. Bai, badeko, igual azikeren espan eukitzen, ez? Eta Enter the Gungeonek bez azikeren espan eukitzen alakorik. Orduen zan, edo jolasten duzu ordu erdi, edo ez duzu jolasten. Da. Ja. Ba, bueno, urrungo jokoa, neuk esango dut, Lander. Odo zuzara ditu honetan eta. Bueno, aditu azta ditu, baina lehenengoan ibil nintzen, eta aurkeztu zuten, Mr. Dorito da nola ez ba, aukazioa espeziala zen, eta, bueno, Death Stranding bia aurkeztu dute, iruditan ikusten da, Norman Reedus berriz, Bridgeport, ez nola da, Sam Bridgeport ez dagoela berriz, Fragile ere azaltzen da, lehenengo jokoan eba zegoena, orain ume batekin. Eta, bueno... Nik historio zinazteko dut zidari, pez? Osa, ez dakizen pasatan da bilen bez taler horretan, orduan. Gaiztoa, ez dakit ezotedan lehenengo... Zera, pixkat spoileraritz. Ez, ni trailerra ikusietena bakarrik. Ja, bezat, bigarrena ikusten mozu trailerra, spoilatzen dozu lehenengo jokoa. Nik ez dut ezarri ikusi lehenengo aibeira. Nor dagoen bizirik asko jota, ez? Da, listo. Bai, baina... Ez ikusi nabar, bai, esaten nabar, ez dakit. Eta, bueno, gaiztoa, ez dakit ezotean lehenengoko pertsona berdina, ez dakit. Baina, bueno, ibliko naiz, lehenengoko jolas asko gustatu zitzeiten, eta zai egon naiz. Fetxarik ez dute eman, ez, Lander? Ez, eta momentuz PlayStation bosteko esklusiboa da, ero suposatxe temporia gazpezer alduko dela, gitxien ez, eta igual Xboxera bebai, ze aurreko heldu da bebai. PlayStation egaz elkarla nahin da bien arren Kojima Productionsekoak. Orduen, bueno, lehenengo PS bostien, eta gara denpori egaz bestitan behasoko dugu segurunik. Bueno, igual urrengo jokoa... Bai, zeurengo be, interesgarrizia da, Elden Ring horrem ez da ipatu hostien. Front Softwarekoak bideojoku barriz aurkeztu dabe.
Kasu honetan ez da Soulsborne bat, ez alako zebez. Da euren lehenengo sagatako baten itxulerie. Armored Core 6 da, Fires of Rubicon deitzen da, deko azpititula. Eta, ez duzunak ezagutzen, robotan akzinozko joku da, ez? Ez pentseu, Souls bat izango danik, ez da alako zebez, gizau da, ez, akzinozko mailatan banatutako alako, ez, joku bet, nun zure robota pertsonalizitzen zoaz, ez, arma desberdin gehitzen, parte desberdin gehitzen, eta horregaz hobetzen, geroz eta puntuazio horiek lortzen. Orduan guztiz, akzinora bideratu nikoa da, ezta? Alan da nik trailerra ikusitxe bai espero dut Soulsen antzkiz hau ikitzi, zebentxet, ikuste duzu bidizoa zinematiki, eta da, Souls bat, ez, hor falte da olako profetaren bate olako zozer, eta robotak azbesterik parik. Hori. Baina oso itxurona, gogo honetara jolasteko. Ze cinematika esago honenak beti zen dire oso honak. Igual hemen mendebaldien ez da izen oso ezagune oinartien, klaro, From Software ez da izen horren ezagune. Baina lehenengo jokue, 1997koa dala uste dut, PlayStation baterako atarabien. Orduan jate hori dekon frankizi bet da. Eta espaldi ez da belain ezer honegaz, orduen gogoak ikusteko ez. Ja, From Software potentio bategaz, bandainako gazatzien ez dakit imagito badekila, baina hori ez, ja, beste aurre kontu badekila bai. Gero, gameplaya lehenengo pertsonan alda? Ez, hirugarren izeten da. Ez da erakutsi ze bezoengoan, baina normalien hirugarren pertsonan bai. Ez dute esan pixkat Soulsan ukitu zerbait eukiko dula? Ez que sonatzea? Nik espero betxet histori zen, bai. Gero ekibien elkarrezketaren bat, eta esan dabe hori, joka arteson aldetik betxet betikoa izango dela, oso ez da bela ez dizlabiko... Bai, izango dira misioak, ez, da besterik parik, ez da mundu bat esploretako, ez alakorik, printzipioz. Gero hori irakutsi dagoen goza galgarra cinematik izen da, ez da ikusi gameplay zen ezebez, orduen momentu zitxaran enbierko dugu. Datorren urtin estreneko da PC-en, PlayStation-en eta Xbox-en. Ez da egit ofiziala za, baina bentsat nahiko erdi ofiziala bazan, ez? Hau egiten aiziala. Ez dakit, egiz izan. Ez que nahi sonatzeit Armored Core bat egiten aiziala, orduan. Haian zurrumurroa izango zen. Igual bai, igual bai. Beste goto oso argi entxo momentuen. Bueno, besterik parik, urrengora paseko gara, ze oso interesgarrizea be bai, batez be Bioshocken salien txat. Ken Levinek bere joku barriz aurkeztu du, kaso honetan talde barriz egaz be bai, Ghost Story Games etxen da taldie. Eta jokuen izen burue, Judas izango da. Trailerra ikusitxe argi dau, Bioshocken oinordekoa izango dala, ez? Zentsu guztizetan. Lehenengo pertsonie, boteriek, pertsonai nahiko soroak horreztan, nahiko stilzeta eta holan be bai. Kasu honetan, suntzitzier dauen ontzi batetik ISH izango da gure helburue, orduan, kasu horretan be Bioshockegaz antzekotasun nahiko potentik duzela moten dugu. Eta ordenagailuetan PlayStation 5 eta Xbox Seriesetan estreneko da, etorkizunien databarik. Itxura politzia hartu dutxata, egiz izan? Ken Levine da. Beti eman berdiozu aukera bat. Bai, zantzari parik. Eta bueno, gero data pila monda bez beste ja iragarreniko joku batzunak ez. Final Fantasy Masei adibidez, 2023ko ekainaren 22 estreneko da, PlayStation 5-erako, eta ja baiestatu dabe etorkizunien beste plataforma batzutan be egongo dela. Ganera, Star Wars Jedi Survivor, ez, jarraipenan honen lehenengo gameplay trailerra ikusi gendun, eta martxoaren 17 estreneko dela, ezagutu be bai, PC eta PlayStation eta Xbox kontsolatarako, ez. Beste potente bat, Diablo 4, hau datorren urteko ekainen 6 estreneko da, jolastu dauenak oso ondo dauela dinoi, ez, olako preview bat egon da prentzantzako eta gizizan nik jolasteko gogoa dekota, ze itxuraz bentset, itxura nadeko. Ez dakitzik eroselan urtengo da, ez, Blizzarden urrengo joku hau, baina... Ufa, azeu da bota berdeten, Diablon. Borroka jokuek be protagonista izan ziren Game Awards-etan, Street Fighter 6 eta Tekken 8 bi trailer erakutsi biesan, oso itxura naga segiz izan, argi dau borroka jokuen bigarren urrezko aro bat bizitzen gabizela. Street Fighter 6 kasuen ekainaren bizen estreneko da PC, PlayStation 5 eta Xbox Seriesen, eta Tekken 8 oineko ez dakigu datarik, baina trailer barrezen pertsonai barri piloa erakutsi da bez. Street Fighter berriari buruz oso ondo hitz egiten entzun dut, demoa, probatu daganak olako, ez dakit, beta itxi bat uste dut. Eta, personalizable izke pertsonaiak, eta ez bakarrik personalizable, baizik eta botereak, segun zein dan zure irakaslea, eta gero itzen dozu baita kombinazio batzuk, eta hala, eta
kristonetako jostagarritasuna emoten daukala, eta aurreko Street Fighter igual nahiko flojo geratu baldin bajakuen, honek ematen da justo kontrakoa. Bai. Tekkenan trailerra cinematikoki oso potente, baina, bueno, gero jokua ikusin behar, ez dakit, ez dut ikusi diferentzia hola hundirik bez, ez? Igual grafikoki, baina... Igual esentzia mantentzen da, ez que ez dakit horti be... Bai, nitxe batek ere gona daikona da, ikusteko oso ikusgarri zehala, eta zentsu horretan, honek moten du bide barrenetik jarratxuko dela, ez? Batez behatal grafikoa asko hobetu daudelako, kristona da, ikusten da, zapelan aldi barrireko dela, nabari da, ez? Eta Street Fighter zutin jozune, jolastu da benak esaten dabe oso ondo dauela, zen ibilinaz, streamer batzuk ikusten betara jolasten daola, eta pasada badazelako kombinezioak egin aldiren, borrokako oso dinamikoa dire, eta mugimendu berri piloa gehitzu dotxiez pertsonai klasikoari, orduen itxesen horretan, eta aparte gero mini-joku pilo dauz, histori kampaini ebe hobetzen dabiz, orduen zutin jozune ikusten da Street Fighter poste gazgeratu zirela hor ardipurtik ez, gero depori gaz hobetu da benarren, eta hemen ikusten da azikeratik ja joku desentia tarapure da bela. Logotipo raroa intziotena zan bosta edo hau? Ez, onena zan. Gero aldatu txi, Ja, apuro gehiago hobetu da, bai. Ja, diseinatzaile bat ipagoko zetzen. Jolasona teatzen den bitartean logotipo edo zer gaza zaleizke. Bueno, egunen batean kontako ez dut Nikeen logotipoan historia. Apuntatuta gatzen da. Vale. Hori da. Eta, bueno, gero PC-erako PlayStationen bi jokun, iragarpenak eta datak jakin duguz, alde batetik The Last of Us Part 1, remake... Notizia honak. Bai. Martxoaren 3 estreniko dala ezagutu dugu, eta bestetik, jain bat biderrez filtredan Returnal, ja PC-erako baiztatu dabe, baina datarik barik. Kurioso da, baldintzetan, zaztapenetan eskatzen deuz, 32 GB ramanak gomendatutakotan, ez da? Orduen, esaten dabe, antxadanez, PlayStation postan SSD-en, ordezkapen moduen da RAM hori. Antxadanez oso bizkorra dekola, normalien PC-etako saltzen dizen SSD, disko gorrak ez dizela maia horretara altzen. Eta horren parera altzeko 32 gigaskatuko da, la RAM aldi. Bueno, edo polikiago ibili, PC-an. Ez que bestela emoten dau Google Chrome instalatu jasula. Hori da de hoia bada. Otamabi... Ez da jolasik? Bueno, bai. Beharko luke. Flight Simulator mod berezi batzukin. Bestela ez da jolasik. Baina egitzen dabe bai, dala, The Last of Us kendute, lehenengo joku belanaldi barrikoa, berez, bezera alduko dana, Hori bekontu hartziko da. Hor penia Demon Souls ero ez eta izan, ez? Ja. Bosta, remasterizazioa, jode. Atako da, hori bai, Demon Souls. Así que eran filtresan, ez? Lehen gontarlerren horrak atxe sartu biela, eta PC-ko bai, baina ja se me ha pasado da bi urte baino gehiago. Bai. Baina, bueno, utxasi ritmo hartzen, eta Demon Souls. Bueno, potentia baina ez da horren beste igual, ez dakitz. Nik uste ikusko dugu denpori gaz, baina korten da bizela bai, ez da. Ez da gaur egun ja errezago izango dala, ez? Programatzia, o sea, ez da programoko dabe ia porta egiteko oso errez edo. Espero bai, ez. Gane azikeratik argi ukin jepezerako esengo dela bai, ez? Bai. Espero bai, ez. Eta, bueno, amaitzeko Tekken Warsekaz, iragarpen txiki, baina handi bat enbien, Vampire Survivors arrakastatxu ez, askontzako igual 2022ko jokurik onenetariko dana, mugiko horretan estrena dabe, eta doan estrena dabe. Joku osoa, inungo, ez da, ordaindu barik, iragarkizek bai badauz, baina hautazkoa dire denbora guztizen, bai. Bakarri dire partidie bai, hilezkero edo, berpisteko nahi badozun. Nik adibidez dut ikusi iragarki bat jolastu dut. Eta gero urrea bai igutzen dutzue, baina hori, honena da hori, nahi badozu erabiltzen duzu, nahi badozu ez. Hori da. Ez da balez zer kompetitiborik, ez olakorik, zure esku dau. Nahi badozun partide erraztu erabilko duzu, eta bestela normal jolastuko duzu. Ezan beharra da, igual, taktia pixat arraroko egatzen dala, bat ordena joan ibili bat zea. Bai, bueno, hori beti azkenin, ez da. Beti ipin izenki emando bat, ez? Hori da. Bai. Ez detena, eta lehen holandarrakin komentatu etena, azkeneko minututara iristen zeanean, zertako da zuen moduko errakin. Nik adibizu nire partidari luzina hortula ordenekoa izen dela, eta ja igertzen iziote nire mugikorra zuten dagoela, osak, ia 30 minutu gaz, txarto pasiko du. Bai, ordenailuak eski pasatzen maute, da jolasa ez da olako motor grafiko, lo que sea batekin, egoki batekin egina.
Eta, karo, sufritzen du. Auto garatzaileak esan du, Ponklek, atera behar dula bertzio bat, hori, ja, problema horiek ez dauzkana. Baino, airean dago, oraindik. Promesa hor dago, baino, jolasaren bertzio egoki hori oraindik ez da ateratzen. Nik uste denpori da zingo da, bela, seguru ni kontsolatara eron gureko du, bai? Bai, Suposatzeot, ez? Eta horretarako ja bai optimizio birko dugu, ez azken finen. Bueno, buiko hartarako bai, berez, bai, bueno. Gizu, bera bakarrik aidan orain jendea ja kontratatu. Oin jente gehiago deko, bai. Eta jente gehiago onbi edabil, bai, ja bota deus lan eskantzak eta Twitterretik eta zabaldu deus. Ez que PC-en irazikosun dirua, barbaria izango zen. Bai, ez, bueno, igual gehiago Game Pass agaitxik eta alako gauza agaitxik, ez? Suposatzeot, azkenean joku oso merke saldu da, belez? Bueno, ez dakit. Bai, baina zenbat saldu. Baina zenbat jokalari dauzka. Inbider €1,5 eta... Ja. Dirutxua, bai. Hori iza. Eta oinarte garatu da bena igual etxako inbeste kosta dirutan. No, eribik, zegana berantzako bakarrik izen dabe, bai, karo. Bera da, esteko argitaletxerik, berak izen du dana, orduan, bai, zentzu horretan. Bai, jugada ona izan da, eta bueno, azkenean zorionak, ni bastante aurrera noia, Vampire Survivorsen, ese aritz beste, baina noia poliki aurrera, eta jode, olako sekreto eta rollo batzuk kurrauta dauzka, ez tala beti joku planoa hasieratik ikusten duzuna bukara eraino, baizik eta gauza berriak irtetzen doiaz, espero ez dituzunak, eta ondo pentsauta dago, bai. Bueno, leno Telegram taldean, aritza milategi jarri du, jolas osoa dauka, logro guztia dauzka. Zupe bai, aritz. Ez, nik dauzkat, 110 ez dut esango zemadian danera. Vale. Bueno, argazkian ikusten da baina. Bai, bueno, eta begiratu zenke estimen, ez? Inda pixkat... Usted eskutua zea daudela. Ez, bai, baina gero jote jatzu konparatu munduko estadistikik. Bai, hori bai. Bueno, notarrako zuzerin zoaz ikusten, ez? Wikiren batera edo zoaz da lista, ez? Bueno, bai. Bai, hori bai. Oso ondo, eman dau, zehoz, bentsat ikusteko ze datorren, eta gero pike sartzeko. Eta gogua sartzeko bai, ez? Jolastu ez dituguna probatu, eta bestela. Eta datorren urtera arte, beste dana, faltadan guztia. Nik uste 2023 potente datorrela, ez? Bai, dator bai. Zelantzari parik. Alare, 2022 potente bukatu hor deu, saio bakoitzeko euskarazko jokoa atikitzeiten deu, eta ez dakit gaurko hainbete inoiz eukideun. Karo, eurreko saiotan, beste gauza berezi batzuri buruz bilegalez berretan, batzu rekamaran geritu dide, eta horretaz aparte, azkenengo egunotan, euskarazko bideojoku piloa gehitxi dugu gure zerrendara, bai, urtia amaitzeko, potente amaitzeko dugu, eta igual, lar zerrendan luzideko eta dana gorko, Bueno, dana hastia, puskanaka. Bueno, lehenengo azezko gara, bai. Pasadan hastien Durangoko azokoan egon ginen, gamer-hautxeakoak, gamer-gela berezi zen gendun. Eta horretaz aparte bertan... Rolariakin batera. Horize da. Eta bertan, aurkezpen handi bat euki gendun, Somorro Estudioko Ibai Aspurua, gure lehenengo temporaldi zenengo zanago gaz elkarsketatxu eitzen. Bertan aurkeztu ban, Durangoko azokako pasan urtien, laugarren sormen beka lortu hostien, garatu daen bideojoku barraka deitzen da, eta, bueno, bertan Ainoa izeneko deskagazte bat kontrolatuko dugu, eta alako zorgindutako barraketan, pusli gainditzi etxaiak akatzi izango da purtsu bete jokue proposatuko dozkune. Barraka momentuz PC-en jokatu leke, itxio webunetik, Somorro Studion itxio webunetik, baina ibaik aurreratu dugu, aste honetan edo urrengoan Play Store-erako gehitzeko aukeri, asmoa dekola, Androiden jolasteko. Eta hostien, igual Steamen ikusko dugu, bai. Orduen, barraka deitzen da joku hau, guztiz euskaratute dau. Ume txiki zentzat da iguala proposena, baina oso atal estetiko berezizideko lez nik uste dute. Ikustetan badatxun, begizat izartzen badatxun, ja eurrera, probetako gogoa moten dugu. Eta gu jolasteko aukeri dugu, egiz izan, apur bete ibili gara beta tester moduen, da benetan ni adibidez. Eta niri pentsetazko guztiat, joku txikitzu da azkenean pertsona bakarrak einiko da urte betien, ez da lagitzi. Baina oso politxe da, txukun dau, puzzle nahiko, desentideko segiz izan, eta egoera pila orkesten deuz. Gero ganera oineko ikusi bari digotezan gauzatxuk dauz, orduen, egiz izan. Kotxiena nik ikustek geneukan, jolaztu bari geukinoan, eta benetan guztau jaten, itxura hona zeukan.
Ba, ez da, bidez, olako autotxokien ataltxu bet dau, Ibai karpatu gala ganera ez, beste joku beti zetil ez dela ataltxu hori. Orduen, badeko lana, eta benetan, nahiko merketxu dau, orduen ikusten badozuen, hartun, ze merezi du. Beste bateaz jarretxiko dugu, kasu honetan, Ibain joku beda bai. Ez da bukatute, ez, proiektutxu beda aspaldi, ez, elkarrizketa hartan komente gendun, Guillotin, dala euskal mitologian girotutinko Metroidvania bide joku bet. Baina prototipo bera euskeratuen jau, hori oinazte batzuk egin gendun joko teknia jardun aldizetarako euskeratu eban. Eta kasu honetan doako bide joku beda, amaitxu hartien behintzet. Itxion bertan, komente dugu saltoki honetan, demona jolastuko aukeri dau. Eta barriro, persona bakarrak eginiko joku da, baina merezi dugu girotxi gaitxik eta proposatzen da bena gaitxik ez. Olako borrero, buru galdu dauen borrero baten rol hartungo dugu, beste etxai batzun buruek ebeitxe eta hartunde euren boterik lortuko dugu, sorduen, ez, proposamen merezize da, Euskal Herrisen girotute eta merezio produktibe bai. Bai, joko oso berezia da. Pena bateit, jolasa amaituta zeotea, porque... Bai. Estetika hola ilun bat, baina errementarin pelikulan oso girotuta bezala. Ez da, iluna, baina Euskal Herriko folklorian barruan, eta gero puzliak oso txukunak, nire ustez. Demua mentzate oso leku gutxian gauza asko, eta niretzate, nibek kiston gogoa moten doz. De hecho, asko gustatzen jat. Hori da, ez da bakarrik Euskal Herrisen girotuta dagoela, baizik eta girotxe bera oso berezizealez, pila erakartzen dugu. Guztiz adoz. Urrengo haritz, igual zuk, ez? Beat Saber. Bai. Bueno, Beat Saber, Durangoko azokan egon ziren tenok, ikusiko zenuten, ja euskaraz dagoela. Eta, jolas hau realitate virtualekoa da, ez dakit realitate virtualeko betaurrekoa bibili daiteken, baina, musika... Seguro dagoela zerbait ipinita. Bai, zerbait egongo da. Musika eta alako espata jedian laserrak uztartzen ditu, egin behar dezuna da azken finean blokeatzuk etortzen dira koloretakoak eta espatako itzakin bat moztu. Eta tonteri bat emate, baina jolasa nahiko divertigarria da, eta musikakin nahiko ondo gehatzen dana, eta, euskaratu dugu. Momentuz ez dago deskargatzeko, ze joko honek arazoa dauka, hizkuntzak mod bitartez hartu erdia, eta jolasa aktualizatzen duten bakoitzean garatzaiek modak funtzionatzei uzten diote. Hortaz, arazo haude. Eta horrezkain, izan dut hizkuntzak mod bitartez hartu erdiala. Mod horren hizkuntza aldatzen duna, lokalizazio egiten dunan, garatzaileak eskatuta daukagu euskaraz hartzeko aukera jartzeko, baina, ez dakit erantzun digun, porque demora gutxi izan detelako, baina eskara dago. Itzulita dago, eta izango litzateke kopiatu eta pegatu egitea, behin onarpena ematen digunean. Eta orduan ja, bai, publiko jarriko denuke itzulpena. Baina, jakin dezazuela, lehenago edo geroago izango zutela publiko. Zalantzari barik Durangoko kasokako izarra izan zen, gure gen bergelan, iara derragon zen umiena probetako, eta bai, hori, ez da haritxe komente, azkenean da erritmo joku bet, baina errealitate virtualera moldatute, eta dono jolasteko modukoa da, eta itxela, gehizineko ezagutuko duzu ez, sekreston arrakasti lortu edo azinen gurtitan. Pena eta anamantzian, itxein behar genuen Durangoko azoka eta umeak ibiligabe zauden kolan eta esan behar izatea ezin zutela ibili. Etorren urtean 3 ere binako ditugu. Bai, zerbaitin beharko du. Hori da. Urrengora paseko gara nahi baduzuen, Durangoko azokan aurkeztu zen beste joku beda, kasu honetan Eider Eibar ilustratzaileek, zornotxarrak aurkeztu eban Mai Our, dala kokoiokoak ezagutzen baduzuen, soin urte batzuk Androiderako eta PC-erako, Android iOS eta PC-erako kaleratu zen doako joku txikitsu da, nahiko ezaguna dela pentseta hot. Horren jarraipena dela esan aldugu, Mai Our. Eta kasu honetan be, antzeko proposamena dakarrez, umieri zuzenduniko bideojoku da, batez be aurrak euskarazko hitxak ikesteko, ez? Orduen puzzle eta askulan simpliek proposatzen deuz, olako atal estetiko oso eder eta koloretsuagaz, ez? Nahiko argi daue publikoa zein dan, ikusitxe jokuko lehenengo segunduek. Eta hoize ez, kokoak, Eider Eibarrek kokoak taldien
baitzen sortu dugu bideojoku hau, Josuko Belo garatzailez batera. Eta jolasteko, untxe momentuen ez dago Androiderako, iOS-erako, baina PC bidez, nabigatzaile bidez jolastu leike. Mobiletan, mugikorretan alegindunaz probetan, baina akatsak emoten deuz, Unity gazenje dauela uste dut, eta katzen bat edo beste emoten dugu, igual egongo da, nabigatzaileen arabera edo jolasteko moduren bat. Baina hoize, bestela PC bidez jolastu leike euren webgunien eta doan dauz minijoku guztizek. Ba, bueno, beste jolas bat euskeraz hasieratik eta gainera bertan egin dako da dana. Beste joku bat, da Guitar Heroren klon bat, eta hori esena Clone Hero. Bai, hau da doakoa, osea, edo zen genei da bena probatzea jaitxileik ez, azkenean hartzen dozuna da, printzipioz teklatua, gitarra bezala ipintzen dozu, eta F-ko teklak hartuta, ez, jolasteko aukera daukazu. Egia da, gero, beste periferikoak konfiguratu leizke, probatu leizke, eta danetik, ez? Moten dut aukera gainera gitarra, basua ero bateria erabiltzeko, eta ona daukana da, saleek prestatutako kanta sorta erabiltzeko aukera daukazula, ez? Bari. Gehitzu zeinke eundaka abesti sorta, eta baita esan behar notzun, Lander, badakizu kantuak sortzeko gidaren bat ero dagon? Bai, euren Discord zerbitzari zen, hor ibiltzen dire pila sortzen eta elkarlanien, eta bertan badeki ez gidak, bai. Igual webgune ofizialien betopelik eso zerruste dut, bai alan dabe Discordien seguru badagoela, Eta honekin, pixkat, etortzega burura Superstar, ez dakit komentatu notzun, baina hau euskeraz dago, eta ez dakit zerretan daukagun. Ba, ez dut uste. Superstar dago euskeraz, eta SingStarren klon bat, euskeraz dago seguro, erabilizan dute askotan, aspalditi dago. Eta bai, lagunekin nola karaokeko joku horrek SingStar estilora, eta zu sartzen dituzu jokuak egin leizke, osea, kantuak egin leizke, bideoklipa eta guztiz, ipintzen notak eta dana konfiguratzen, eta erdi automatiko leike, eta... Suposazioet, SingStarreko mikrokas eta holan izango dela, ez? Ez daukezu erabili beharrik SingStarreko. Beste liparik, edozein mikrofono. Edozein mikrofono, incluso portatilan beran mikrofonoakin, erabili leike. Ba, bitxo, ez da gure zerrendan, osake, amen, sustien beste bat. Bai, berdina, da doakoa, oso harina, eta pixatzen den gauza bakarra da kantuak, eta incluso daukuzu pakete piloak kantuena prestatuta interneten jaisteko moduan. Orduan izango zen Clone Hero eta Superstar, eta oso baldintza antzekotan. Oen falte da bisek batxi eta rock band klon bat otati, ez? Da listo? Bueno, bai. Beste instrumento da bezala sartu eta listo. Horize da. Bale, aurrera ingo dugu, kasu honetan ikasliek sortutako bideojoku bategaz, ez? Askotan aipatu dugu, Digipen Bilboko ikastetxiek sortu da bezen bideojokuek. Abani da azkena, Cute Cats ikasle taldien lana da. Bigarren mailako ikasle dire, orduen, bai, ezta, bigarren ikasturte horretan sortu daben ikuspegi isometriko duen abentura bada. Egiz izan aipatu dugu zen Supergiant Gamesekoan titulon antzekoa da, ADS, ez, alakoak transistor eta alakoak hartzen eusko gora. Eta, bueno, nahiko txukune dala esan bierrot, ez, irugune nagusi esploratuko dugu, madarikazio bateri aurre eitzeko, borroka dire nagusi, ez, esplorazioa. Penida, akatzen bat edo beste deko, bat ezfe frame rate-egaz uste lotute dauzela, da batxetan kolpiek ez deuz ondo registretan eta lakoak. Eta penida, egiz izan, bigarren mailako ikasliek sortutako bideojoku izeteko, nahiko txukune da. Eta ia sorte apur bategaz konpontzeko edo apur bete zuzentzeko aukeri idekien, zetoakoa da eta estimen jolastu leke. Eta benetan, merezi du, iguale, bori, badinotena, txukunketa pare bategaz, nahiko jokua proposa izango zen. Bai, oso ondo dagoen da... Esan dezuna, ez? Bigarren mailako ikasle batzuk izateko. Gogoratzen dugu, ikasketa 4 urtekoa diala, beraz. Bai, uste kalertzen da bezala... Urte bat eta piko euki da bela, hori garatzen ikasteko. Hori da, beste ikasgai batxun hartin, ez da, azken finean. Ez da bat pentsartu. Uste digipenen bigarren mailakoak eta 4. mailakoak kaleratzen da bezala bideojokuek oso kerespan hauen, betxet momentuz beti ikusitaz, bari, ez da, ikasturte horretakoak. Oso ondo. Urrengoa izango zen Hollow Knight handia, Silksonen zain garen bitartean berriz jolasteko aukera daukaguna, espadozu jolasteko aukera daukazuena, eta benetan gomendatzen duguna, nik uste dut 3 jolastu dugula, ez?
Esto zu probatu aritz? Ez, oindik ez daukat denborarik, ez daukat Ah, denborarik. amigo, vale. Ba, euki listan, Gana ez da joko motza, así que, jo. Bai, gainera, No, Game no, Pass no, dago. nik ez da bukatu, nik esan da jolastu egin dutela. Nik ezin izan du bukatu, baina. Bai, nik euneko 112 lortutekot, bai. Ba, Ibai Oiangurenek, egin dago beste behin, itzulpena, eskerrik asko Ibai, hemendik. Bai. Eta ez dago guztiz bukatuta, baina bueno, oso gauza gutxi falta die, eta benetan joku bai pingi, eta praktikamente dan euskera estopatuko dozu. Bai, azenengo txikikiri batzuk endute, Ibaik aipatu da bezenak, osori jolastulik euskera. Orduen, lehenengo biderra badan merezi euskaraz probetia. Hori da. Itzulpen hau PC-erako da, momentuz. Orduan, bueno, ba hori. Baldin badokazu Steamen edo PC-an Hollow Knight, ba kontutan izan, eta bakizu gure horrialdetik, ba itzulpena jaitsi, eta gero Ibairen horrialdetik baita, itzulpena jaitsi, eta jolastu ahal izango duzu euskeraz. Jendia pixa perspektiban jartzeko nahi dut, esan, nahiz eta jolas triplea bat, bueno, triplea, igual aurren laizke, baina diruz, esfortzuz ez dana, jolas hau bederatzi eta piko notakoa dala, oza, esan top. Jolas hau da, mundu mailan hori da. Top askotan sartzen dana. Top askotan sartzen dana, eta ja, maila hortako bideojokoak ja euskeraz aurkitu daitezkela. Hori, eta aztela ganera joku bet testu gitxideko, ez testu pila deko, oso testua beratza ganera, eta Ibaiken da itzulpena oso txukune da zentzu horretan. Bai, ni probatu izan dut, itzulpena Ibairena, eta oso ondo. Bale, horrengora paseko gara nahi baduzuen, dala beste Metroidvania bat, kasu honetan ezagutzen dugu, Nuclear Blaze deitzen da. PC-erako estrenezan pasadan urtien, okerrezpan hauen, baina untxe, Sebastian Benard garatzaileek, dala Dead Cells ezaguneko, ustot diseinatzaile izen zala, bai ezatu deu, kontsoletan estreniko dala, datorren urteko apirilaren 28 zen, eta euskera helduko dala, bai. Josu Igoa saliek euskaratu eban, eta hori, aipatu dutenaz, beste Metroidvania bada, laburtxue da, uste dut 3 labor duten gainditzeko moduko dela, eta bertan zuhiltzaile baten rola beteko dugu. Egiz izan gure gamergeletan nik ez dut askori jolasteko aukeri ukin, lehenengo pantaiatera jolastu dut bakarrik, baina gure gamergeletan arrakastan nahiko txukitzen dut, eta gaztiri asko gustatzen daki. Nik ez da jolastu, baina pentsatze jat kristonetako proposamen txulua. Bai, dire puzzle nahiko errezak, eta ona dekona da, dekola aurrentzako modu bet, olako puzzle oso simplik eta holan, eta oso txukun zentsu horretan, osea, motetxu, ronka nahiko desentetxu betez, joku nagusizek, baina gero hori moldatute hobe bai, zeberak egaratzaiek esaman bere umientzako, pentsetan sortu bala, orduen. Oso txukune, merketxu lortu leike, kontsolatarako fizikoan nahiko garesti urtengo galan dabe, espero digitalien merketxu kaleratxia, zaibatu da moduen hori, ez da 3 orduko jokutxu beda. Baina, bai, hau guztetan badatxun ikusten duzuna, merezi probetik, bai. Eta, bueno, euskaratutako azkenengo joku amaitzeko, Arimaz Shadow aipatuko dugu, dela Ibai Baglieton lan barreze, oin saio gitxi batzuk aipatu gendu lehenengo biderrez Ibai Baglieto, 4 bideo joku euki bazela euskaratute ez. Honen proposamena hori txikitsu da ez, doakoa, itxion jolastekoa, baina nahiko berezi zen jate ez, da holako plataforma joku bet nun txamponak batu bierko dugu zen, baina kontu da txampon bakoitza batzen dugu momentuen, gure itxal bat edo klon bat sortuko dela, gure mugimendu guztiek errepikatuko da bezena. Segundo bateko atxerapenagaz. Kontu hori da, ez da, jungo zara txamponak batu, eta azkenerako pantaile bete ingo da zure klonakaz, eta zuk danak saiztu bierko dozuz, zeikutu ezkero game overra da. Orduen daolako Snake ez, famatuen klon plataformeno moduko bat, baina ondo dago, oso ondo dago, eta doako izeteko, nik uste tolako joku atarazkero mugikorretan Play Store baten edo, nahiko arrakazta aukiko gala. Honek pixka demostratzen dago asko dagoela idean, ez? Gero garapena txukuna, ez dakize, baina idea bera, nahiko importantea dan. Idea hona da, benetan, simplia da, eta ez teko zer, baina oso engantzanti da. Oso ona. Hemen 10 joko euskeratuta, edo euskeraz. Ez da gitxi. Hori da. Oindala urte esaten dozku hau, eta ez dago zingizten. Hori ze da. Uste dut untxe momentuen gure zerrendan 106 dauzela, landabe batzuk eitxeko dauze, zuk aipatu duzun Superstar hori, Beat Saber, nahikotxu dauz. Eta bukatzeko igual zerrenda honegaz, aipatu nahiko negazan 2 euskal joku, ez dizinak egongo euskeraz, printzipio, ez dakiguna gaitxik.
Baina, merezi dagoena aipatzi ez, alde batetik Project Umbra dekogu, dala Pranariz Estudio Nafarran urrengo lana. Estudio hau aipatu dekogu, baina beste izen bategaz, ze lehen Estudio Circenses deitzen zen. Eta izango da beldurrezko joku bet, Project Umbra hau, eguzkirik gabeko mundu bet esplore birko dugu. Eta VR-erako izango da, errealitate virtualerako. Eta, bueno, ez da berakutsi askorik, irudi bet bakarrik, baina hoize ez, aipatu da bena gaitxik ondino eurreko jokua amaitxu bihar dabe, desalen zuan, datorren urtea zikeran estreneko da bena, baina honetan lanien dabiz Pranarizkoak. Gero, beste jokua aipatu nahi dudana da, detzen da Last Crown Warriors, eta oso berezi zeda Game Boyrako bideojoku bet. Game Boy eta Game Boy Colorerako. Hau da, kartutxoan estrenekoa eta dana. Light Games Studio Bilbotarran lana da, Kickstarter kampaina bat abiatu dabe, ondino martxan dabil. Euren helburu izan zen 18.000 euro biltzi eta ja gainditu dabe, uste dut, 20.000 edo 1.000 eurotan dabizela ja. Eta izango da horako Zelda klasikoan Dynasty Warriorsen arteko naste bat, basie konkisteti izango da helburu ez, aurrera txabiliko gara borrokan, nolako perspektiba zenital bategaz. Eta basie konkisti birko dugu, ez, defendatu aurrera txera bili. Azken batien Dynasty Warriorsak ez da honek Warriors joku danak proposatzen da bena gitsi gora bera. Interesa badeko zuen demoa deki Kickstarterren, Game Boyrako ronba da, orduen emulatzaile bidez jolastu birko duzue, edo kartutxo gadeko zue romak sartzeko aukeri diko zuertarako. Eta asmoa da hori, ez da, Game Boyrako kaleratxie 2024ko txaien. Kuriosoa, Game Boyrako jolas bateatzea. Bai. Horretan ibiltzen dile eurek, Light Gamesekoak. Oinartien uste dut ez da bela komertzialki kaleratu jokurik, baina eurreko retro jokuek Game Boyrako etzen dire bai. Ze puntazo. Bai, oso interesgarri ze benetan, eta itxura hona deko benetan. Bueno, eta jolasak alde batera utziteak, euskeraz dauen da jolasak, eta Euskal Herren egin dagotik, pasatuko gea, Euskal Herriko streamerretara, ez, Lander? Hori ze da, albiste hau oin aste batzuk argitaratu gendun, baina ez dugu dukin astirik hemen komentetako. Baina, Jon Lizarazu sortzaileek, ja ustot inoz, aipatu dugu dugu berari buruz saioan, Euskal Twitchlariak biltzen dabezan plataforma bat prestatu dugu, ez? Twitch Euskaraz, besterik parik. Bertan zer halko dugu hain? Ba, hoize ez, eduki sortzaile euskaldunek ezagutu, euren zuzenekoak jarraitzeko aukeri edau, eta aparte, klipak sortu dizen klipek banatzeko, partekatzeko aukeri emoten dugu, eta bebai olako pike bat sortzekoa, ez? Ze ikusliek eta ikusleko puru ergaitzik eta ordenetako aukeri edau, iragazkizek eta implemente duzu bai. Orduen, da olako plataforma erabilterraz bat eta simpli baina itxurosoa, Euskal Eduki sortzaileek aurkitzeko besterik parik. Bertan hainbat atal topeko dozu ez, besteko inongo misteriorik erabiltziek. Eta besterik barik, eskerrik asko zani Joneriz, beretan merezi dugu erabiltziek. Bai, eta edapenerako, Euskal Komunitatean edapenerako asko balioko duen. Horri alde bat, desde logo. Kriston tresna. Eta bueno, zer dutze zaizue pasatzen badea gaurko analizira, askar egingo dugu. Hori da, joku interesgarria eta. Bai. Ale ba. Bai, Pokemon Eskarlata eta Purpura itzulita, ez? Bai, Pokemon Eskarlata eta Purpura, ez? Scarlet eta Violet bezala inglesez. Eta hor egon galen pixkat programa horretik komentatzen, ez? Karo, aritzek uste aritzu bakarri jolastu duzula. Bai. Eta karo, nik entzun da neukan Purpura. Buruz, eta ez Violeta. Eta ni, ostia, hori irten da, la? Eta bai, ni pasautu du joku bat, ostia. Vale. Eukido gola momentu bat pixkat kuriosua. Bai, eta bat aritz. Jolasean ibili naiz. Ez da gezurra zango, emulatzaian ibili naiz. Baina egiare zangoet. Jolas aziratean erostea pentsatzen nu. Baina atera baina lehenagotik filtratu intzan eta probatu inun emulatzaian. Jakite aldera zemo zegoen. Eta orain aipatuko dudan gauza bateatik ez nun erosi. Ze switcha badago, baukat etxean da. Eta ez nuen, zehain,
erosi. Zergatik, eta nik uste analiziakin jazten naiz, eta lehenengo atal txarra zangotela, ez? Eta atal txarra garbia da. Eta da, 2022 amaieran, 2023 goazela, lotzarria da, jolaz bat, olako atal grafiko simpleakin, eta batipat atal grafiko simple eukita, aina remendimendu txarra eukitzen. Pokemon Arceuseatik lotzarria zala zatemaenun, hau oraindik okerrago doa, hortaz. Bai, bakit errua zeana dala, Game Freakena dala, o Pokemon Company, o danadalakoana, jolazak eskiteatik. Irurin azkenien, ez? Danak edeki... Baina Nintendo kere kulpa hauka. Nintendo ezin du permititu bere konsolako joko izarretako bat horrela ateratzea. Minimo bat eskatu erdio, gainera Nintendo bera danean beste jolazak oso pulituta ateatzen dituna, Marioak eta Zeldak eta guzti hauek. Hori da, horren zorrotza da, zarregarrez dela Pokemonegaz. Pokemonekin alako permisidade absolutu hautea. Eta ezke Pokemon Company ja momentu eta iritsi da zematen duna nahi duna egin, nahi duen zaborra atera alko lukela, eta Nintendo ez liokela ezer esango. Bai, kuriosoa, zen ikustu? Daukau, erabiltzaile erosten degulako. Baina... Oingoan mentxet, igual, nire burbuiatxu barruen da, ez? Baina kritikasko entzundotaz, gurra asko emonjako, bai, rendimendu gaitxik eta bai, akatsa gaitxik, ze bug pila deko jokuek. Orduen espero. Incluso bug batzu diela, ez dutuen alagatzen jolasten. Osea, puntu batean, hori, agertze jatzuzela Pokemonak parian, oin osoian zen egin, eta zazpideza baiala bai borroketan, eta benetan jostagarritasuna aldatzen dutzela, ez? Eta hori, jode, hori da nire uste zara handi bat eukilikena joku batek, ez? Bakarrik grafikoki, segero hori dana konpondu leike, baina, jode, hasierako esperientzia erosi daben pertsona batentzat, zen balioetzen da bainera, esan dozu askaru garestia salaritzen bat. Pues, 60 euro. 60 euro, hori da. 60 euro, eta, hola... Eta hori, nibili naizela PC-en, emulaurean, eta emulaurean 4K resoluzioan, eta PC esanet, emulatzaia hobeto di joan, Nintendo Switcha bera baino, errendimenduz. Penida hori, hola nibiltzien, joku barri baten. Ez dena imaginatu, Switcheko bertzioa, o Switchen dabiltzena, zehari diren sufritzen. Lotzearri dutze. Baina, bueno, kritika utzi, importantea egitea, baina jokoatik itzen godeu. Gauza honak eta txarrak ere badauzkarako jolaza berak. Hortaz, ze permisatan oinarritzen da? Bueno, lehen gauza esan berde, Pokemon hau Iberiar penintzulan oinarritzen da. Hori garbi dago, mapan, izenetan, kulturan, antzematen da, hori. Suposatzen da, bueno, ez dakit, regio ontara edo iritsi berria zala, betiko Pokemonan hasiera. Eta, bueno, eskola batera junbertzeala, alako institutu bat, edo, zera. Galdatzen baina zu eskola horrez epintatzen duen, ez dut ulertzen hoendik. Baina, bueno, nik eskolarenak kenduko nuke, porque irutze zai denbora galtze badala, eta ez dula ezerrea aportatzen. Baina, hor dago. 2 edizioa daude beti bezala. Esan dauna, Violet eta bestea Scarlet. Bai. Lander, zuk esan, bueno, ipintzeizu, iragana eta etorkizuna. Ni baten ibili naiz eta iragana da. Ez dakit, besteak zerbait desberdina daukan. Baina, bueno, nire kasuan iraganean ibili naiz. Irakasleren bat eta diseinuren bat edo beste betiko moduen, ez? Eta gero Pokemonen esklusiboak batzuk hor iraganeko diseinu egaz edo etorkizuneko egaz hori egongo da, baina betiko listo, ez? Nik uste diferentzia handia ez dala ongo, excepto Pokemon konkretun bat. Bertzio baten harrapatu laizketzula, beste Pokemona, beste bertzioan. Eta gauza gutxi. Gero, Pokemon berria eta diseinuak. Bueno, berri batzu badaude, daude lehenoko batzuk tipo aldatuta eta pixa diseinu aldatuta, baina, bueno, ez diana gauza hondirik. Eta ero batzuk badaude interesanteak Pokemon berriak. Arraro entzitzaidan da, Pokemon batzun izenak oso referentzia espainola daukatela, oda gaztelaniazko daukatela. Ez dakitena, Pokemon horien izena ingelesez berdina izaten segitzen duen. Arrituko ninduke, baina, bueno, ezin da bai ala ez esan.
Gero, berezitasuna, azken Pokemon guztietan, Pokemonak evoluzionatzen, bueno, ez evoluzio normala baizik, eta evoluzio espezial bat egiteko aukera goten da, ez? Bere garaian mega evoluzioakin hasi zian, eta, bueno... Gero Gigantamax eta honetan. Gigantamax, eta, bueno, gauza pila tinte. Oraingoan, terastalizazioa izena du, esate, hola, kristal batzutako energiakin botere bereziat eman zu Pokemonai. Ni ja pixat hauekin nazkatzen nahi naiz, ez txarra irutzen nahi zaitelako baizi, eta edizio bagoitzean zerbait ezberdina alako, eta ja, kaos absolutoa, porque esan deuna. Lehengo mega evoluzioa zan, gero Landerzuk esan dezuna, izena... Gigantamax. Gigantamax. Sol eta... eguzkia eta ilargian beste zerbait zegoen, oen terastalizazioa, esaten zu, bale. Osea, mega evoluzioa ondo zegoen, punto, xamanten. Mega evoluzioa guztia daten, igual egize da borrokak desorekatu ditzen bazela edo, ez? Pokemon horren bile jute zinen, ez? Mega evoluzioak ditzen bien Pokemonan bile. Eta honegaz lotute be, hori zelantzi dekot, ez? Terastalizazioan kontu honek, eitzen da bena da, moti aldatu zure Pokemonana, ez? Ba, uretako Pokemon badekozun, susko haitzi lortu aldozu eta olakoak, ez? Igual ezain beste, baino egiten dizuna da, adibidez, Dragoia eta Galaria baldima da, Dragoia bakarrik izatea. Ah, bale. Eta egiten dizuna da, zure atakeak, zure Pokemonak ibiltzen badu atake bat bere tipokoa, normalean egiten dana, bider bat komaoz potentzia. Pues kaso horretan bider bi egiten da. Bale, horren ez da olako aztekari zen dipetxetan egon moduko. Ez. Bale. Baina ez du, eta gaina, estetikorik, barkatu lan. Bai, segi. Damian, estetikok ire ez da polita, porque egiten duen bagarra da, alako dizdira bat, eta buru gainean jartzen diote, bazai, zuzkoa idadidez, kandelabro bat. Ez da la politxe, ez que itxusi ze da. Bai, oso itxusia da. Orduan... Baina, igual, zuri gehien fastidia dukotu, igual, unibertsuaren arauak dabizelako aldatzen, eten gabe, ez? Ze, igual, irekita lagatzen baldin baduzu hasieratik edo olako zerbait, baina baldin bazaia, ez, eta orain gertatzen dago, eta orain ez dakit, Bueno, baina, baitare, Damian, estetikoa lotuta, mega evoluzioak oso zehazian, ose, Pokemona de repente, leheno, Pokemon batzu maz euskatzen, indartzuak ikusten ziana, ja bihurtzen zian, da estetikoki ja esaten zula, ostra. Ba, hau errespetarria da. Ez que hemen, osea, ridikulua da, osea, ada tipoa da, irudietan ikusten egana, buru gainak globo batzu dauzka. Bai, da txapela jartzea zenin Pokemonari. Txapel bat jartzea, orduan, ez ditu bilertzen hor... Etzai gustatu ez dakit. Baina Gigantamaxan kasuen, hori, zan erraldoiek etxe bestari pari, baina diseinu aldatu itxen zan. Baina ez da gauza soruak gehitzen da bestelako, ez? Esaten edut, oin be Gigantamax horre funtzionatzen da, mega evoluzio hori existitzen da. Hori jazta. Itzen da, bakoitzean bat berria sartu eta bestia kendu. Hori da, eta ja kakao mental bat aiza egiten. Niretzat hori unibertsorako txarra da. Bai. Eta nik uste jentiri diako lagustan horreko horrien, Eta gero gainera txapo. Bueno, esan deuna ez, Paldea izena du Iberia Arpenantzulako mapa honek. Mundu irekikoa alda, bai, azkenean mundu irekikoa da. Falta motatzen zena Arceusetik, ze Arceusetza mundu irekikoa. Baina, bueno, bai, saiatu dira mundu irekia egiten, baina nik uste errendimenduan problema gortik etorri diala, ez dialako gai mundu irekiko hon bat egitea. Nik espero dut, balio izan diezaioela hau, ikasteko, eta amendik 2 urtera dala ustet, kizkiz ban hau, bai, 2008an, Pokemon Red eta, bueno, gorria eta urdinean, 25. urte hurrena. Espero dut, orduan ateatzea Pokemon berria, mundu irekikoa, eta Red eta urdinean remasterizazioa, remakea izatea. Remake edo betxe kanton. Hori, kanton izatea. Eta jolazua ja kondizio gogokitan izatea. Bai, eta hori, rekik dino txatean, bere uste hoeto dala eukitzea evoluzio ezberdinak eta mega gauzak eta olako gauzak kentzia, ez? Arceusen berdina esan zebala. Bueno, basuekin bat datorrela moten. Bai. Niri mega guzti jatez, altxik izan da bena, ez? Azkenien zure Pokemon horreri itxura poteti moten dutxo. Baina bai pastan zan, karo, ez tekiz, Pokemon danak ez tekiz mega honek.
Eta galtze zinean Pokemon guztiekin jolasteko gogoa. Desorekatu den moduen gelitzen dire, orduen. Bale, munduak initzein ez, Pokemonetan, gizute, beti tipikoa izatzen, eraikinetan sartu eta esploratzea. Bueno, eraikinak bat edo bi ezik, beste guztietan, eraikinera sartzen zean, menu bat irigitzen da gara. Hori lotxarria da. Antzematen da, jola zain dutela presaka, alda moduan atera, eta venga, kaja egitera. Bueno, zailtasuna. Jolaz osoa oso erraza irutu zait. Zeare, nola da? Liga Pokemona lehenengoan pasatu nun, ez nuen errepika behar izan. Ez zaiten zaiain. Borrokan bat tokatu izan zait zaila agian. Baina, bueno, pare bat intentotan pasatzen desuna eta listo. Zailtasunen maila bakarra dago. Bai. Vale. Bai, hori ez da aldatzeta ez dut ulertuko inoz, bez. Osa, bale, gero igual kompetitiborako edo moldatu enbier dozuz, baina, ez dakitz. Umientzako joku izen arren, heldugu jolasten dabe, bai, Pokemon batera, orduen, hor zozeren bier dozu, ez talentzako izeteko, ez dakitz. Baina ez, beste edizioakine konparatuta, oendik errezagoa irutu. Dale, bale. Orduan, gimnasioan funtzionamenduan eko arraro egin dute. Gehienak, bueno, hasierako gimnasioa lehenengo prueba moguko bat imezu, ez borroka, baizik eta prueba minijuego batzuk emaituzu. Eta ero, liderran kontra zoa zuzenean. Geroagotan, borroka pare bat egiten dituzu eta gero zoaz liderran aurka. Hau esanik, gimnasioan aurretik, beti izaten zenean Pokemon klasikotan, bidetik jutan zinean eta borroka egitera derrigortuta zauden. Orain entzaude derrigortuta. Hortaz, hainbat gimnaziotara iritsi naiz, nivel oso bajuakin. Ze mundu irekia izatean askotan norbaiten kontra, bideko norbaiten kontra borrokaitean adazu, junbertzea behana eta botoia izakatu. Orduan, egia da horik ez daukala soluzio erreza, baina bidekoan ez badago esperientzia lortzeko modu erraz bat edo logiko bat, orduan jarritzezu gimnazioan gutxienez entrenatzaileak egotea, hor esperientzia lortzeko. Baina ez dakit. Osea, grindeatzera obligatzen zaitu. Bai, eta mapan alde batetik bestera ibiltzea entrenatzailean bila. Ja, gora hori txarnaz, horren bila ibiltzi, bila errezetie. Esplorazioa bultzatzeko erabat da, baina, bueno, igual pixat asperture ilaizketzu, simpleki bueltak ibiltzea jendean bila. Eta, bueno, arazoak esan ditugu, laga, bugak, baina, bueno, gauza berezia daukana, piknika egitea. Jolasean, noizean behin, azaltzen da tipo bat, o pertsona bat dao, eta zateizu piknika egitea nahi dula. Oaindik ez dut jolas osoa pasatuet, eta ez dut ulertu ze zentzu daukan horren mekanika horrek. Benetan, ez dut ulertzen ze lortzen dan piknika eginda. Ez dezu hobekuntzarik, ez dizu borrokarako balio, ez ezerrez. Nik ere gore Pokemon batzuk evoluzionetako bai balize dauela. Bueno, evoluzio berezizek eta holan. Horra enaiz aire itxe, ja. Pokemon arabera izeko da, batzuk eukiko dabe hori da, ez da txuk ez, besteri. Baina, bueno, hor gatzen da. Eta ero, Pokemona beti falta izaten duten, ez? Liga Pokemona pasatzen duzu eta ja jolaz amaitu da. Gehien ezin dezakezuna Pokemonak harrapatzen jarraitu, kolekzio osoa lortu arte. Ba, hemen ez, birjoko agarritasuna dauka, jolaza pasututakoan esan dezakegu New Game Plus izaten dana esela Soulsetan eta holako zerbait daukala, zerbait, antzerako zerbait. Baina, bueno, a ber, hori mejoratu dute adibidez, eta hori izan beharra dago. Bueno, orduan igual bukatzeko, ez? Berediktoren bat edo emaitzaren bat. Guztia txupenetan merezi deu? A ber, hola esatetena, 60 euro pagatzea ez du merezi inondik, porque gaina da esatea lan zabor bat indezute eta gainera dirua ematen duzu, hori ez du merezi. Baina ematen du zerbait ideala ulertzen jendeak zen nahi du. Eta batek, problema teknikoak konponduta. Eta ero pare bat onteri soluzionatuta,
jolasonak etorri daitezkela etorkizunean. Pokemonegaz pausuke, ez? Apurke, da lehengo bideratu ingo gara, probatxu betengo gu, da gero... Bai. Dugu, Baina, bueno, probain bitartean dirutzak irabazten. Munduko frankiziarik diru gehien sortzen duna. Bai. A ber, etzan izan lehengo egunean, lehengo irugunetan 10 milioi saldu zitxola, holako zeze. Enitzak garrituko. Pokemon, uste hau izan zala. Erreserba kasu da justu nik, ja topera bizera, bai. Etala hori, gaiunak izten bujak, eta venga, pum, jendiak. Jendeak eskatu zuen, itzultzeko, eta batzu itzuli zien. Bai, onartu nintzen. Hori bai dela benetan arraroa Nintendo Nintendo onartzea hori oso arraroa da. Osa, seguro nik hori behar sartutu da biz akatzekaz, da hori dena, Osa, itzosten pesarretuko Nintendo goti zuten. Ez que Arceus ateratzen zu errendimendu problemakin, eta horrengo ateratzen zuta, oraindik okerrago doa, ez que ja atentzioa eman berdiozu. O incluso esan, zu daukasun beste estudio bat pasa, edo haiek launduko izutela optimizatzen jolaza. Baina zerbait egin beharra dukan Nintendo. Eta bueno, hau izango ba. Urtea rajatzen bukatzen dugu. Hola, txamatxe bida, edo pinagarra edo zebez, ospina puru edo zebez. Bueno, ba, hori da, ondo pasau, oporrak, eta urte berri hon laizter. Eta asko jokatu, gau honetan. Aprobetxatu. Aprobetxe. Hori da. Eta bestela be, disfrutau. Hori da. Horixe da. Jarratxiko dugu. Ale, ba. Venga, gazteak. Ondo behi, bai. Ondo izan. Agur.